Hau berua itxekin, eh? Ni bero honekin loguria sartzen zait. Bizkaian da batxondo? Bai, Bizkaian atxondo, bai. Da dauzka Arrazola? Arrazola? Aspe? Aspe? Eta Apata Monasterio? Bai, eta Apata Monasterio. Orduan zer da atxondo, herri bat? Zea... Elizate bat? Elizate bat, elizate bat hoxe, bai. Elizako ate bat? Elizate bat, bai. Kung, kung, kung. Nio, argi gelditzen da ze ekipotakoak dian. Itzaken du, eh? Ez zena, hola! Zorri oso? Nik ipinio, bai. Kazuta segura me? Bai, hoxe. Aiziakin. Zepetza oso, apurtzen hau izela? No. Ez pentsoko, eh? Ez, baina handi soltatzen egin duen. Zizien da gazu? Nik Imanol. Manol? Ni Mikel, urte askotako. Lan gardeu. Sorteuko? Bale, bale, bale. Zine tokatu. Bale. Arria, papera eta guaizak. Eta guaizak, bale. Venga, beba. Ibustetzen egin auk. Bat, bi eta iru. Nik. Ah, paperak ire bastaldo, abai. Zutani esautzen ja? Ezke, arpe esautzen egizate, pero no sekin ez. Ah, lepa! A ver, lehenengo zine esaten da bat. Ez? Pero se behar zekala famozido. Ez hau ne? Ni zuaitz naiz. Zuaitz. Zuaitz? Izena. Ezti ez esan dira zuria? Algo que da... Fuerte, fuerte, fuerte. Fuerte. Ay, adiós, adiós. Adiós. Se trabore. A ver, ni se te echa una mariconada porque es una putada para la camarera. ¿Ser de calor, eh? Honez daga bermuta, kanpari, da ginebra pizkat. Jo bai, pizkat. Hade, zer moduzko da. Ez jo, entre dulce a agrio. Eska, nioko eskatu behar bat? Bai. Izen da, zelan zen? Marikona da, ezan. Hora eskatuko jot? Ba. Eso. Te bat behar una marikona da. Berbetan hartzei zut, bai zeinan hartzei zuten? Bota. Abadien ez esan, eh? Zeni gaba de tipo egitxaka eta... Agoratza Eugenio. Zagena aquel que dio. Indiana, jaitxe burua! Piskat, ez da egit aspirin egiko bakaso? Aspirin egiteko ez baina zera bai. Hidroperfeno hori badekot. Ja. Eskerrik asko! Bai! Bale! Hala! Agur! Egu, gori entzako! Gura, lapagize gogoa dagoetan oin? Zer? Zaitxeko, hain beste urrean dagoen. Ah! Zaue... Hori atakosia da, atakosia. Zaldia... Hori fastizio dongo amaten. Kaos etiliko. Toki honi ala gaude? Bai, bai, toki honi ala. Txakura horti juntzen, nik, hau. Tres dos? Bai, da 4-4-2 bilo, segun zelago ekipu da. Karo, da 4-3-2, 4-4-2, nint laixo. 4-3-2, sumatzen hasi ezko, zen badia. Behatz. Hori ondo egitu jata, eh? Kontra iso behitzen, 4-3-2. Ja. Zaten bat espulso dela. Ba, ba. Zatik eta bestiak atzatik eta erikoia? Bai, seguro? Kusiko? Ba. Hola, trokoia? Bai? Adiós! Kontu txikiot! Iapa, ahi boi bat hemen! Dik eman balko zu. Bolide, bai, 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 prestako zut. Bueno, bale, bai, seguro, prestako zut, bueno. Guen, Pedro, gau jantzio eta guen, nik galderak ite maizkio eta ez ditu entzungo. Entzute gira zu, Pedro. Bai, ah, bale, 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 eskerra. Bale, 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 bale. Zutxun, bai, du bai, hola, zu piskat. Bai, bai. Bona, haue. Bai, bai, hori ikinik. Barri zen egu erreala hon bikutut. Bai, lehen erreala hon diago Apata Monasterio mania. Hone jarrez, nesaz, nesaz. Amuskat, amuskat. Ah, eskalago. Ah,
Bueno, hamela, gana hartuko, eta oso, Antonio? Eta, guazen, jane aldea, torri, torri nekin. Guazen, hop, guazen, epa, torri. Jo, torri, guazen. Joko, guazen. Hale. Hala, lau berri jabakat. Oh, osu bat. Bai. Urot nana. Anurera norduko eskatu desio bat. Bai. Da ero kumpliu itin dara baina, ni etxatan kumpliu. Txasatia ez da. Aneskia. Bai, igual denporia ez, denporia ez. Onke, denbora pixetekin, bai. Ixelik hori. Bai, nik eskatzen jot mariri, Lurdesko ama Virginiai, joan jainku gaita nahi, baina, nintxe, nao, zukin guztu asko. Hori bai. Traide, bai. Hoxe, bai. Lehen esan diguten bezala, hiru aldiz atzera begiratu ezkero, Anbotoko Mari agertze omen da. Ba, bat, bi, eta hiru. Ez da ze pasa. Anbotoko Mari, ez da, brometako emakumea.